Arras Baztan Fundazioak tokiko ekonomia pizten laguntzeko 10.000 euro bideratuko du 15 euroko bonuetan Baztango ehun ekonomikoan erabiltzeko. Bonu hauek piztu deituko dira, eta Baztango udalak egindako diru ekarpenari esker eginen da. Arras Baztan Fundazioak kudeatuko du, Baztango eragile sozioekonomikoek osatzen duten fundazioak hain zuzen, eta bertako ekonomian, 30.000 euroko eragina izatea espero da. Herritarrek 15 euroko balioa duten bonoak eskuratu ahalko dituzte. 10 euro herritarrak paratuko ditu eta 5 Arras Baztan Fundazioak. Bonoa personaren, enpresaren eta Arras Baztanen arteko konpromisoa da. Bono horiek piztu kanpainarekin bat egin dute Baztango komertzio, zerbitzu eta ekoizle txikietan erabiltzen ahalko dira eta helburu tokiko ekonomia piztea da. Piztu bonoren bereizgarria da ekonomia birtokiratzeko Baztanen gaur gero abiatua zen eginalarekin bat egiten duela. Horrela, Arras Baztan Fundazioa bultzatutako konpromiso txikien kanpaina gainean antolatzen da. Horregatik, pizturekin bat egiten duten komertzio, zerbitzu eta ekoizle txikiek Baztango ekonomi birtokiratzea helburu duten konpromiso txiki horiek sinatu eta betetzeko ardura hartu beharko dute. Hortaz gainera, parte hartuko duten enpresak elkartetan bazkidetuak izanik interes orokorragoan lagundira eta hori saritu eta indartu nahi da. Elkarte gintza balioan jarriz. Beraz, piztu bonoek herritarretan eta eragile ekonomikoetan jarrera arduratsu eta kontzienta eragin nahi dute tokiko ekonomiari buruz. Elkarrekiko tasuna bultzatuz. Parte hartzen duten enpresak alerta egoeragatik etxi behar izan dutenak dira edo jarduera eduki izanagatik ere apirileko fakturazioa 40% baino gehiago jaitsi zaienak. Enpresa hauek gainera Arras Baztan Fundazioa osatzen duten elkartetan atxikituak egotea lehen etxiko da. Elkartegintzak tokiko ekonomia antolatzen eta bultzatzen laguntzen baitu. Elkartasun keinu gisa 2019ko urtarrilaz geroztik ireki duten enpresek ere parte hartzen ahalko dute, naiz elkartetan ez egon, hori bai, konpromiso txikien kanpainarekin bat egin beharko dute. Halaber, 2020 honetan, elkartetan izen ematen duten enpresek 40%-ko kuota berapena izanen dute. Bonoak Elizondoko plazako informazio bulegoan eskuratzen ahalko dituzte herritarrek hartzeko tenorean, non gastatu nahi duten hautatu beharko dute. Horretarako enpresen zerrenda eguneratua argitaratuko da ubebikoitza@arrasbaztan.eus web orrian eta informazio bulegoan ere kontsultagarri egonen da. Bonoak bi alditan jaulkiko dira ekainaren batetik 7 eta 15tik 21 eta aldi bakoitzan herritar bakoitzak 4 bono hartzen ahalko ditu gehienez. Bono eskuratzeko Baztanen erroldatua egon behar da eta 16 urtetik goiti izan. Bono eskuratzeko tenorean herritarrak ez du deus ordaindu beharko. 15 euroko erosketa egiterakoan bono erabiliko du eta 5 euroko berapena aplikatuko zaio. Plazako informazio bulegoa astelenetik igandera irekita egonen da goizeko 10:00 ordu 3:00. Egin ala ekonomiko hau ahalik gehien banatzeko komertzio zerbitzu edo ekoizle txiki bakoitzan erabilialko den gehienezko bono kopurua finkatu da. ubebikoitza@arrasbaztan.eus web orrian eta informazio bulegoan informazio guztia dago, bai herritarrentzat nola enpresentzat. Konsumoa sustatzeaz haratago baztandarren arteko konpromisoa saritzen dute piztu bonoek. Alerta egoeraren argitara mundu txikitu da, eta harreman moduak eta nahiak berpiztu dira. Elkar babestu eta zaintzeari arreta jarri diogu. Piztu bonoa testu inguru honetan sortu da. Elkar babestu, elkar zaindu ardura, balio hauek tokiko ekonomiara lotzen ditu. Alde batetik herritarrak eta bertzetik tokiko eragile ekonomikoak. Piztu bonoak alde guztiak ekonomia birtokiratzeko eginalean lotzen ditu. Dio Arras Baztan Fundazioak oharrean. Bueno, Arras Baztan marka da lurralde nortasunean oinarritzen den lurralde marka bat. Ez, hau zer da, bueno, Arras Baztanen barnean daude Baztango eragile sozioekonomikoak bilduek eta bueno, alde batetik daude Baztango udala bera, Zederna Garalur edo Lanbide Eskola,
baino baita ere ba, elkarteak, enpresa zenbait biltzen dituzten elkarteak, ez? Adibidez, Baztango artisauak daude bertan, daude Baztango zaporeak, bertan baita dago, eta bueno, Prest dela zerbitzu turistikoen elkartea eta Apopillo alojamendu turistikoen elkartea. Bueno, guzti hauek dire nolabait ere Baztango sozioekonomiako sektorioen representazio bat, ez? Eta bueno, hortzen ekimen desberdinek lantzen dire Arrasbaztan Fundazioaren barnean. Eta ekimen hoien artean, Arrasbaztan Fundazioko ekimen hoien artean dago adibidez Konpromiso Txikien kanpaina, bueno, duela ja denbora bat abiatu zena. Eta bueno, Konpromiso Txikien kanpaina zautzen ez baldin baduzue, pues enpresei bideratutako konpromisoak dire, konpromiso txiki dire, eta adibidez ba, euskara agertzeko konpromiso hartzen da adibidez fakturan, presentzia eduki dezala. Ura ere plastiko botiak erabili barrean, kristalezkoak erabiltzea, energia aldetik ba, bombilak eta hola ledak izetia, zaborra birziklatzea, edo adibidez esnea erosterako orduan ba, lakturale, kaiku edo jauregia markak erabiltzea, haiek baitire hemengo nekazarietan ba, esnea biltzen dutenak, ez? Hori da Konpromiso Txikien kanpainak. Arrasbaztan Fundazioko ekimen bat. Orain, ba, bertze ekimen bat dugu, piztu deitzen dena, piztu bonoa. Eta, bueno, kontsumoa sustatzea zaratago, uste dugu, bueno, piztu bonoak baitu bertze ezaugarri batzuk. Eta kontsumoa sustatzea zaratago, baztandaren arteko konpromisoa saritzen dute piztu bonoek. Eta, bueno, alerta egoraren argitara mundua txikitu zaiku. Eta harreman moduek eta nahiak ere berpiztu dire. Elkar babestia edo zaintzari arreta gehiago jarri diogu. Eta bono hau, piztu bono hau, bat testu inguru hontan sortzen da, ez? Elkar babestu, elkar zaindu eta arduraz, balio hauek tokiko ekonomiara lotzen ditu piztu bonoak. Eta hola esen, atera da konpromiso hau, enpresen artean eta herritarren artean. Alde batetik, eran behar dugu, bueno, enpresen artean, bertan parte hartzen duten enpresen artean, hoxen, ba, elkarteetan daude, nola baitere beraien interesak interes global batzuetan jarri dituzte, ez? Edo Konpromiso Txikien kanpaina sinatu dute, eta enpresek ere, bueno, bertze balintza batzuk ere betetzen dituzte, ekimen honetan dauden enpresek adibidez. Ba, alerta egoera dela eta itxi duten enpresak parte hartu dezakete bertan, edo fakturazioa 150ra itxi zaien enpresek ere parte hartu dezakete hemen. Eta enpresa berriek ere bai, nezta ez izan elkartetakoak, ez, nezta bazkideak ez izan elkarte hauetan, Konpromiso Txikien kanpaina sinatuz, ba, bueno, parte hartu dezakete, ba, piztu bonuntan, 2019ko urtarrietik goiti kontsideratzen dugu enpresa berriak. Eta holaxe bada, alde batetik, bueno, enpresa dago eta bertzaletik herritarra. Eta, bueno, herritarrak bono batzuk eskura ditzake, ez, bonoak dire, ba, paper bat baino gehiago dire konpromiso bat azkenean, ez? Konpromiso bat hartzen du herritarrak, baino abantaila bat ere bai. Eta, bueno, ba, enpresa hauetan 15 euroko erosketa egiteko konpromisoa hartzen du herritarrak eta erosketa hontatik 10 euro pagatzen du herritarrak eta 8 euro ordaintzen du Arrasbaztan fundazioak. Hemen informazio bulego hontan plazako eraikinean egongo gara astelenetik igandera, goizuko 10etatik 3etara eta hoxen, ba adibidez herritarra tortzen da, batu 4 bono hartzeko eskubidea, ez? Eskuratzeko eskubidea eta aukeratu beharko du ze enpresetan nahi duen gastatu. Gastatzen aldire 4 bonak enpresa berian, edo inkluso hartzen diroren bi bono eta gero ez dakit zertan gastatu bertze bi, eta orden gero pasten ez bertze bi bono bile, bueno, pues hola xin, ez? Eta erran bezala, pues bono unekin gaten da dendara, edo saltokire, egiten du 15 euroko erosketa gutxienez, eta 15 euro bakotxeko, 5 euro pagatzen dire bono unen bitartez. Dela 22 euroko erosketa bat dela, ba, bueno, 17 euro pagatiko du herritarrak, eta 5 euro pagatiko du udalak Arrasbaztan Fundazioaren bitartez. Dela 60 euroko erosketa baten da berian, bueno, 40 euro patikotu herritarrak eta 20 euro patikotu ba Arrasbaztan Fundazioak.
Eta hoxe da, pixket bonoarena, gauza berri da, ez? Uste dugu bono da diferentia dela, igual bertze udalerritan da kusten dugu igual bonako 30 eurokoak, 40 eurokoak, 15 euroko bono bat egokitzen da gehiago, ez? Baztanen dugun egun ba, ekonomiko untera. Eta bueno, desberdin da bonoa ere, hemen baztangoa lotzen delako tokiko ekonomiara eta jasangarritasun batera, ez? Eta bueno, saritzen direlako ere konpromiso batzuk edo elkarte gintzan aritzea edo konpromiso txikien kanpaina sinatzea eta bueno, guzti hauek uste direla uste dugu direla azpimarratu beharreko ezaugarriak honetan. Bueno, errandozun bezala, hemen zaude Elizondoko plazan dagoen turismo bulegoan. Baina nortzui dago zuzendua? Hola, baztandarra izan behar da bono hartu alizateko, nola da bai? Bai. Herritarra, bonoa eskuratzera etortzen dena, behar du izan baztandarra, eta bertuki 16 urte edo gehiago. Eta erran behar dut ere, hau erranta, hemen aukeratzen dela enpresa, oza, orain aldiuntan, ez ekainaren batetik ekainaren zazpira, aldiunten, lau bono eskuratzen alkotu herritarrorek, baina ekainaren 18tik goiti eskuratzen alkotu bertze lau. Bono guzti hauek, ez? Orain eskuratuek eta ekainaren 18tik goiti eskuratzen den horiek gastatu behar dire uztailaren 19 baino lehen. Ez? Eta bueno, pues gastatzeko lekuek erran duten bezala, ba bueno, ba batzu daude bertan elkartean sartuek, bertze batzu bazango zaporak eta bazango artisauetan, bueno, hauek ere ba merkatu gizein ditugu hemen ekainan eta uztailan eta bueno, guzti hau iragarrie egonen da, eta iragarriko dugu ere mediotan ere datozen egunetan. Hala ere, erran bezala gaur hasten da kanpaina, eta oniken ere, ba, espero duzu enpresa gehiagok ere parte hartzea, ez? Bai, bueno, dagoeneko ja 32 enpresa edola daude, ez? Enpresa guzti kontuten hartute izan ziren, ba, 65 bat edola parte hartzen alko luketenak, orduan, bueno, 70 ja pasatu dugu, eta bueno, espero ditugu ja laizter ere astuntan ere enpresa berri gehiagok ere matia izena. Eta bueno, enpresa hauetan ere gastatzen aldiren bono kopure mugatu dago, hau da, ja, enpresa bakoitzak eskuratzen aldituen bono kopure mugatu dago azken batean nahi direlako nahi delako eragin ekonomikoi enpresa guztietan banatu, ez? Baina bixen. Erretarra benpin bakotxean lau, benpin bonoak gastatzen albadire leku hoietan, eta hola xen. Zenbateko diru laguntza egindu emandu udaletxeak egitasmo baitzin eta tratzeko? Udaletxeak mandu 10.000 euroko diru laguntza, ez? 10.000 euroko diru laguntza eta bueno, espero den inpaktu ekonomikoa, ez? Izango da 30.000 eurokoa. Azken batean udalak arrasbuz dastan fundatzen bitarte jartzen duela diturako bortz, baina eskatzen zaielako herritarrari bertze 10 jartzea, ez? Bonoa osatzeko 15 euroko bonoa osatzeko. Orden, bueno, 10.000 euroko ekarpena da. Inpaktua enpresa hauetan izan da 30.000 eurokoa. Informaziorako telefono bat badugu, daleko telefonoa dena, ez? Eta bueno, zenbaki da 641-872-821. 641-872-821. Eta bueno, deitzen bali moduzue telefono untara, ez da enpresa izan edo herritarra izan, pues emango zaizue behar diren informazioa banen zaizue. Beti ere uste dugu interesgarri dela piztu bonoa, hau orain sortu den gauze bada, baino zaiena izaten da bere barneko aldea, bere kableatu eta hola izaten da pixket ba, buelta gehien eman barzizken hori, eta bueno, behintzat baztanen, ja badugu tresna bat, erabiltzen aldugula, bertze ekimen iduritxu batzuetarako, edo ekimen berdina bertze erabaten egiteko, ba, bueno, badugu gure tresnatxoa, eta bueno, soy, konten egoteko modukoa da, eta bueno, animatu jendea hurbiltzera, informazio bulegora edo deitzera, informazio eskuratzeko, harrimatu jendea bonoa biltzera, eta animatu enpresa ere apuntatu daien, baldintzak betetzen bali maiditu behintzat, ba, ekimen untan. Edo zen kasutan, arras baztan web horrian, ekimenak pestainan, hor dago piztu bonoaren informazio guztia. Bale, eta erramezela, bueno, gaur hasi berri gara, eta goizean pastu de jendia eta ikusten da interesa hola jende artean. Bai, pastu de joan, eni amarretan dekitzen zen, iturri nire zamarrako hartu dukiten, eta beha bi sartu zezkit. Eta hoxen, bai, jendeak batzuk eraman dituzte bonoak, hemen txibertan aukeratutu lau bonoak eta eramantu, edo igual erosketa egin barzuen orduen txibertan eta hartutu bi bono, eta gero pastiko zela urrengo erosketarako bertze bi bono bile,
edo jende gehienak hartu du enpresen zerrenda, eramandu etxera, eta bueno, pues planifikatuko du azkenean bere erosketa hori ere eskatzen baita. Mugaren itxiera jende soilaren zate zarrea dutela salatu dute larun bate guardian mugaren bi aldetan bizi diren gazteek. Adierazi dutenez, argi dago mugek ez dutela balio virusa gelditzeko. Erran dutenez, gaitzari aintzin egiteko bizian birtokiratu behar da, berriz hemen goratu, koherentzia duen lurralde batera ekarri. Eurentzat lurralde hori Euskal Herria da bere osotasunean eta bere bakartasunean. Salaketaz gain musika ere ez da falta izan eta mugaren bi aldeetako kideak biltzen dituen Mexikortxok taldeak kideak ensegu bat egin dute. Denbora ez da pasatzen, naizta egunak igaro, askatu ninduzunetik. Agur! Agur! Beti arte! Behar ditugu ensaio gehiago, eh? Hau bezalakak. Haupa! Nilsa Lurralde Koexiorako Departamentuari atxikitako sozietate publikoak uraren saneamentuan eta arazketan diardunak 8,5 milioi euro baino gehiago bideratuko ditu 2020ko lehenbiziko seihilekoan hasitako proiektuetara. Proiektu hoien artean daude orain arte horrelako azpiegiturarik ez zuten herri txikietan 4 araztegi berri eraikitzea eta bertze 7 instalazio berritzea. Eskualdean baztanen Zigako Zigaurre auzoko urzikinak lehendik dagoen araztegira bideratzeko sarea eraikitzeko 130.000 euroko diru laguntza emanen dute. Ipar martxako lehenbiziko maratoia eginen da abuztuaren 16an Bidasoako bide berdean. Donezteben abiatu eta bertan izanen du helmuga eta maratoi erdiko eta 5.000 metroko promozio froga ere izanen dute. Txuku-txuku Ipar Martxa Klubak eta Korriendo por el Mundo elkarteak Ipar Martxako Nordic Walking lehen maratoia antolatu dute abuztuaren 16an Bidasoako bide berdean. Donestebetik abiatu eta Zumbilaraino prestatu dute ibilbidea. Maratoiko 42.185 metroak egiten dituztenek, 4 joan etorri egin beharko dituzte. Maratoi erdia eginen dutenek, 21.087 metro bi joan etorri, eta 5.000 metroko promozioa froga ere izanen da. Bakarka naiz erreleboka egin daitezke ibilbidea. Anaolo Ugalde, Nafarroko gobernuko herritarrekiko harremanetako kontseilariak Nafarroko Pirinioetako hainbat herritako eta udalherritako alkatekin izandako muga aldeko arazoi heldu zien pasaden asteko bileran eta mai gainean jarri ditu bertzea bertze koronavirusaren ondorioz mugak ixteak izan duen eragina eta mugako bertze gai espezifiko batzuk. Bileran, Erronkariko Juntako presidentea eta Orreagako, Auritz Eugi eta Erroko alkatekin batera, Baztango, Joseba Otondo eta Berako Aitorre Leixpuru alkateak ere izan dira. Baita Mikel Irujo, Ruben Goñi eta Lursarea agentziako Victor Ayerdi eta Arantxa Arregi. Bilera horretan alkatek Ibardinen, Dantxarinean eta Luzaiden eragin berexia duen mugaz gaindiko merkataritza jardueraren, pandemia eta mugak ixtearen ondorioz, gertatzen ari diren arazoen berri eman diote kontseilariari. Baita turismoan Santiago bidea eta mugaz gaindiko herritarren arteko harremanetan ere. Halaber, mendialdea garatzeko ereduari buruzko hausnarketa estrategikoak egin dituzte. Bertzalde, kontseilariak bere departamentuak mugak ixtearen ondorioi buruz egin dituen kudeaketak azaldu ditu. Nafarroaren kasuan, 5.000 langile eta 50 enpresa baino gehiagori eragiten die, bai eta mugaz gaindiko jarduera eta eguneroko bizitza duten abeltzainen eta herritarren mugikortasunari ere. Gainera kontseilariak Nafarroa suspertu planean ekarpenak eginez parte hartzera gonbidatu ditu parte hartzaileak. Anaolio kontseilariak azaldu duenez, Nafarroko gobernuak estatuko agintariei eskatu die kontuan har dezatela mugaz gaindiko afera deseskalada planetan. Hain zuzen ere, kontseilariak Europar batasunarekin zerikusia duten gaien konferentziako koordinatzaileen bileran bertan parte hartu zuen eta parte hartu zuten hiru ministroei proposatu zien
Nafarroaren eta Nouvelle-Aquitania Frantziako eskualdearen arteko mugikortasuna onartzea. Deseskalatze fase berean dauden bi eskualdearen arteko mugikortasuna hain zuzen. Nafarroko Memoriaren Institutoak oroibidea bilaketa tresna aurkeztu du. Bigarren Errepublikarekin eta 1936ko kolpe militarraren ondorengo indarkeriarekin lotutako personen, toponimoen eta gertaeren izenak bilatzeko. Bilatzaile hori Nafarroko Memoriaren Institutua bere dokumentazio zentrotik abian jartzen ari den tresna digitalen multzoaren lehen elementua da. Oroibidea, herritarren harremanekiko departamentuak bultzatutako proiektua da. Bilatzaile intuitiboa eta erraxi eskura daitekena. Bake, bizikidetza eta giza eskubidetako zuzendaritzan nagusiaren web orrialdean. Bilatzailean, bilatu nahi duen testua idatzi behar du erabiltzaileak eta proiektuan sartutako obra bakoitzean dauden hitzak agertuko dira emaitzan testu inguruari buruzko informazioa labur eta dagokion erreferentzia bibliografiko eta guzti. Grafia ezberdinak, gaztelera, euskara, frantsesa nahi diren emaitza guztiak lortzerakoan arazo ez izateko moduan programatu da. Gainera, bilaketa fazetatuta daiteke, alegia emaitzak mugatzea, nahi den edo diren obrari obrei dagozkienak bakarrik agertzearen. Ezaugarri teknikoiek guztiak laguntza atalean jasota daude. Bilatzailea Nafarroko Gobernuaren eta Nafarroko Unibertsitate Publikoaren arteko lankidetzari eta haien argitalpen funtsei esker garatu da. Halaber, Alta Faila, Pamiela edo Txalaparta bezalako argitaletxek ere esku hartu dute eta gobernuak eskerrak eman nahi dizke proiektu ireki hau aurrera eramateko agertutako lankidetza eta jarrerarengatik. Pixkanaka monografia, artikulu, elkarrizketa, txosten, dokumentu eta irudi berriak sartzen joango dira proiektuan. Historialari, elkarte eta militante, memorialistek eta haien senitartekoek garatutako alegin ikertzailea, kolektiboa eta plurala nabarmendu nahi izan du Nafarroko Memoriaren Institutuak. Lan hori duela hamarkada batzuetatik ona burutu da Nafarroan, 1936ko estatu kolpearen ondorioz gertatutako prozesu errepresiboak berreraikitzeko asmoarekin.